ginen. Beraz, guk lehen egunean hemen galdegin duguna, da, saltzaileak onar dezan preemption partziel hori. Eta zaferrak ebaluatu du, hemengo eremua 100.000 €. Baz hori zen gure helburua. Ondotik, saiatu gira negoziatzen haiekin, baina hor ere biziki komplikatua da, zenta saltzalea Suisan bizi da, biziki zaharra da, elkorra da, eta beraz iortzen ditu abokat eta bertze jende batzuk, baina ez gira zuzenki arekin harremanetan sartzen al. Erri elkargoak nahi zuen bere lehendakariak proposatu du negoziatzea, baina ez du lortu bilkura baten antolatzen saltzaile eta erosleen hartu. Denak, edegana, ehungo hau, erakusten du, badela, zerbait, ono, eskolegian, nahikaria bat, bohokatzeko. Ez da aski, behar da segitu, eta behar da segitu beti. Guen txahatzen gira, zuek gabe, guk ez dugu jauz lortzen ari. Denen behar gara dugu, eta beraz, bereiz ere, deiek egiten dut, hortzegun atxian, bada, zazpi horrenetan, berriz hemen izanen da zuen beharra. Anartean, ortsegun afite da, banan izanen dira ekintza bortitz batzu. Jende gutia gorekin, bainan gero,